Era, gero esan bezala, goizeko lehantzatik arratxalde zortzera garri, eta azimaratu nahi dugu, bakoitza duen irian, berri du amaretan, behantzitan, amaiketan, idutan, baina eletikan amaiteko. Tortzen direnean, eta ikustetate, nahi eta jende, bat jogu ez dela resa, baina gaurkoan ez dela, erantzun gogura, eta besterik gabe hori, guen jarraituko dugula, ez da gure atxiko, eta kostatu gozaila beretan gure matea, eta gaur eneroeko zinegoti esan dugu bezala, gaitoa dela, eta beraien politikera labi ez dakila, herriaren arte, hori esan dute, baina beti ere, beste behin ere, Espainiako lehen fasistak praktikara gara bat dute. Eta beraz, gu, aurrera nikusiko gaitu dute, eta ez beste. Eta, nahi dugu esketik, berta, kanta, paioa